eta Kike Amonarriz, kaixo zer moduz? Ondo. Posik, hemen egotea gaitzik. Baita eskerrik asko, baita ere, txapen deialdia onartzeagatik. Zuei deitzagatik, eta aukera hau eskaintzagatik eskertzen da. Baina hemen etxean sentitzen gara, beraz. Bai, nola ez. Elkarrizketa abiatzeko eta txapen ikusentzuleak kokatzen laguntzeko, lehenengo eta baina izango dugu Bergaran gaudela, eta ez da kasualitatea, Euskal Txalen Topaguneaz berba egiteko Bergaran elkartu izana. Bai, nik uste dut Bergarak badauka hor esan nahi berezi bat, ez da, Euskal Txalen Topagunearentzako mila behatzen da, 96 urtean tokian tokiko Euskara elkarteek pentsatu genuenean, bertako pertsonek tokiko egitura hori gainditzea eta horrek batuko zituen egitura nazional bat sortzea, horrera bilera, 1996an, hain zuzen Bergaran egin zen, ez da horregatik badauka esan nahi berezia, eta, bueno, diok ere hartu genuen. Nik bai gogora ekarrik nahiko nituzke, bai Tolosakoa eta bai Eibarko pertsona oso esanguratsuak, Asuna Hierbe eta Fernando Muñoz Guren, garai hartan ze aktivista baliotsuak eta nolako balore pertsonal eta militanteak izan zituzten, zoritxarrez orain ja ez daudena gurekin, baina aretzek nola amestu zuten Euskal Txalen Topagunea mugimendu nazional bat, tokian tokiko mugimendu hori gaindituko zuen eta aretzek izan zidan besteak beste, baina oso modu garrantzitsuan abeak ipini zituztenak gero etxe hau eraiki ahal izateko. Bai, eta aiei esker gaude ez, eta aie bezalako persona asko ere esker, orduan mugimendu oso politia sortu zen. Da nik uste gaina gaur egungo topagunearen errealitatea ulertzeko, importantea dela jabetzea, topagunea etzan sortu aurrena topagunea eta gero elkarteak sortu ziren, ez kontrako bidea izan zen, ez oso beti gorako bidea izan zen. Elkarteak sortu ziren, eta Bergaran zeon, Tolosan zeon, Iruñan zeon, batzuden hainbat lekutan, eta orduan ikusi genuen, elkartu beharra ikusi genuen, eta horrek koordinatu beharra, eta orduan federazio bat antolatu beharra, ez? Eta horrek esplikatzen du zergatik Euskal Elkarteek daukaten horrelako esango nuke nortasun propio indartsua, eta nahiz eta mugimendu zabal bat izan, askotan nortasun hori ere adierazten da eta ateratzen da, ez? Eta batzuten kosta ere bai agian gauzak orokortzean, igozak gero eta gutxiago, baina oso prozesu polita izan da, eta hor da, ez? Nola kombinatu, talde bakoitzaren autonomia, indar eta personalidade hori mugimendu zabal batean, ez hortan ibili da lehena, eta hortan gabiltza. Eta gainera nortasun bat nik uste dut atzean utzi ezin dezakeguna, erabat garrantzitsua da elkarte bakoitzak eta herri bakoitzak bere nortasuna izatea. Ez da, 1980ko hasierako hamarkada hartan herri sortzen hasi ginenean elkarteak, danak arrasateko AED elkartearen pixka bat ondotik edo bakoitzak izan zuen bere ibilbidea eta orduan zaila zan edo pentsatzea egitura nazional bat izan ziteke, nik hau ez da pentsau, eta gero ja Topagunea sortu zanetik 22 urte daramagu honetan, hain zuzen beti gorako federazio bat sortuta eta talde lan bat eginez eta gizarte mugimendu moduan, inola ere gauza erakundetu personalista, justo horren kontrakoa dan mugimendu bat, eta nik uste dut hori dela Euskal Txalen Topagunetako balore garrantzitsuen ez bada, garrantzitsuenetariko bat. Biak ere veteranoak Topagunean, eta zure kasuan, Elena, 2014tik lehendakaria oraintxe laga berri duzun kargua. Zergatik laga duzu, Elena? Bueno, 5 urte badira zerbait, nahiz da 20 urtez, baina 5 urte badira zerbait, eta nik uste dut, lagatzeko momentu bat badala, 5 urtetan ibili naiz, izan dudan neurrian, buru belarri sartuta, implikatuta, eta, orain badator beste lehendakari bat, gauza berriak egingo dituena, aro berri bat hartuko duena, jauzi bat aurrera egingo duena, eta, nik uste nik egin dut nire lana, pasada fase bat, eta gizarte mugimenduetan oso onuragarria dela aldaketa hori, esan dudan bezala, hau da gizarte mugimendu bat, hau da pertsonez osatutako
erakunde bat, eta ezin da pertsona bat bertan egonkortu ezertarako ez baita ona. Oda nik egin dut nire lana oso pozik egin dut, nik Euskaltzalen Topaguneaz benetan berba honak baino ez dauzkat esateko, baina, bueno, garai bat bukatzeko, eta orain, kikeri pasatzen diote lekukoa, eta gainera, bueno, hau ez da nire lan, nik hemen voluntario lan bat egiten dut, oso gustora, uste dut aktivista moduan edozin pertsonari eskatu eta eman beharreko lan badala, eta hala ere jaso egiten dana gehiago eman baino, baina, claro, nire indarrak ere mugatuak dira, eta nik, bueno, orain ni joan ere etxera, lagunduko dut albotik, baina orain dana Kikamunarri zen, eta bere zuzendaritza batzordearen esku egongo da, eta ondoan izango ditu, elkarte guztiak, eta Euskaltzalen Topagune osoan jauzidarri bat egiteko. 5 urte esan du, baina haze 5 urte, Elena. Bueno, haze 5 urte izan dira. Emankorrak, intensoak, nik uste... Ez lasaitu hurrengo bostak, ez dira lasaiak izango. Espero gainera, ez? Eta eutxiko diogu egingo dugu 5 urte hone errepasoa, beraz, Elena, valorazio positiboa, post ikusten duzu, arantza ez dakit, baina utzi duzu bidean zerbait egiteko gogoz, edo... Bai, geratu dira jakina, bestela dana eginda legoke. Bueno, valorazioa niretzako modu pertsonalean eta aktivista moduan eta mugimendu moduan uste dut izan da intensoa, izan da positiboa, maila pertsonalean geratzen naiz, bueno, izan dako harreman guztiekin, bai gizarte mugimenduetan, bai eragileekin, bai erakundeekin, bueno, fase diferenteak pasa ditugu, baina guztiak emankorrak eta bueno, uste dut oso aberatzak. Euskaltzalen Topaguneak uste dut saltoa eman duela, ez da 2014an zioen Mikel Irizar aurreko lehendakariak, etorkizuna irabazteko daukagu, nik uste pusketatxo bat hortxe irabazitugula, esne mamitan geratu gabe eta esan gabe oneraino, baina bueno, uste dut jauzia handia egin dugula, Euskaltzalen komunitatea erdigunera etorri dela, hartzen diar dugula lekua eta ez da inok edo ematen digulako, ezak eta guk egin dugulako jauzi hori egiteko eta hartzeko, eta hori eginda dago, egiten ari da, oraindik asko dago hobetzeko, arantzak, baita ere, nik uste dut kohesioan, mugimenduaren kohesioan hor, badagoela oraindik gehiago sakontzeko eta lantzeko, nik eukiditudan mugak izan dira nire dedikazio personalaren gatik, esan dizuen moduan nik borondatezko lan batean ibili naiz, eta, 24 ordu dira ez gehiago, baina, hori egiteko dago, eta mugimenduak ala ere jarraitzen du, eta orain hemendik aurrerako jauzia duda barik, ondo baino hobeto ekipo berriak egingo du. Esku honetan uzten duzu lekukua, eta zuk nola hartzen duzu, Kike? Ba, ilusio hondiz, egia da, Elenak esan duen bezala 5 urte hauetan, eta Elenak lideratu duen mugimendu guztia izan da ikeragarria. Nik uste hor salto ikeragarria eman dela 5 urte hauetan, ilusio handiz bizi izan dugun saltoa gainera. Eta ni behar bada gainera aurreko lehendakariak guztiak ikusi ditut bakoitzak epe bat bete duela, eta beti gorantzako mugimenduan, ez? Fernando aipatu dugu, eta Fernandorekin sorrera, mugimenduaren sorrera etorri zen, Topagunean sorrera, gero Jose Mari Mujika etorri zen, eta nik uste kooperatibismotik karrela kudeaketarako ikuspegia, eta hori txertatu zuen, nolait, kudeaketa, herri komunikabideen esparruari ere eman zion kohesio bat eta indar bat, Carmen Irizarren garaian lehen kongresua egin zen, Oinarri Parrak, jarri zen, eta hori ikusten zen, salto bat emateko gogoa, eta horre gainera neurri batean Carmen Irizarri esker nago gaur hemen, gogatzen naiz bera eta Jasone Mendizabal, zuzendaria etorri zitzaizkiala, sortu nahi zutela Topalabea, taldea orduan ez zeukan izen hori, baina Topalabea taldea, mugimendua elikatzeko, eta hausnarketa, eta ni orduan momentu hartan telebistan eta pixka kanporan ebilen, eta orduan txertatu nintzen berriro mugimendura. Gero Mikel Irizar etorri zen, eta nik uste Mikel Irizarrekin diskurso berri bat sortu zen, aukera berriak ere, zoru komunaren idea, elkarlanaren idea, hori guztia, nik uste lurra oso ondo ongarrituta utzi zuela, eta gero salto handia etorri da Elenarekin, Elenaren garaian, ez? Eta
Euskaraldiak suposatu duen guztia, eta ez bakarrik euskal komunitateak hartu duen protagonismoa egun horietan, baizik eta horrek ekarri duen, aurretik zeukan sukalde lan guztia, elkarlanaren idea guztia, Euskal Herri osoan egin ahal izatea, eta ni uste lehenarekin diskurso aldaketa bat ere etorri dela, euskararen inguruan hitz egiteko modu berri bat, espresio berri bat, eta Helenak irudikatu duela euskalgintzaren bilakaera guzti horren bisualizazioa izan zarela, eta mundiala gainera, eta guain hartu dut hori, eta eta orduan da, ilusio ikeragarria, egia da oso puntu honean, oso sekulako lana egin dela, urte hauetan guztietan, eta orduan dakazu ilusio hori, baina erantzukizun hori. Lan horri beste urrez bat eman bartzaiola, beste salto bat eman bartzaiola, eta nik ikusten dut, Helenak komentatu duen bidetik, mugimendua zabaltzearen bidetik, eta mugimendua indartzearen bidetik. Euskaraldian ikusten Euskaraldia biderkatu du, euskalgintzaren eragin ahalmena, baina orain energia guzti hori bideratu behar da, egituratu behar da, eta bigarren euskaraldia etorriko da, salto handi batekin ere, erronka handi bat, eta nik uste, elkarlanaren bidea sakondu behar da, eta elkarlana ez da kaxo-kaxo esatea, horri edukiak eman bartzezkio, eduki sakonak eman bartzezkio, euskalgintza ere eraberritzen joan behar dugu, eta nik uste hor erronka izan da oso perfecto utzitako egoera bat, eta horri etekin atere behar zaio, zaindu egin behar da orain arte lortutakoa, zaindu hemen dena ez da betirako, eta gauzak ondu litezke, baina okertu ere bai, orduan nik uste hori guztia, responsabilidade, ilusio eta gogo horrekin, ez? Bai, baina kontutan izan gauza bat, zu izango zara lehendakaria eta zuk lideratuko duzu taldea, baina sekulako lantaldea dago Euskaltzaleen topagunean, hori esan beharra dago, hasi zuzendaritza batzordetik, hasi lantaldetik topagunean bertan, euskara elkarteetako voluntarioak, langileak, euskaraldiko herri batzordeak, hainbat herritan sortu diran herri batzordetan diharduen jendetza ikaragarri bat dago momentu honetan Euskal Herri osoan gainera sekulako lana egiten, orduan, lehen esan dugun bezala, hau da gizarte mugimendu bat, eta benetan gizarte esan nahi du jende asko, jendartea, jende ugari mugitzen danak norabide horretan, ezta? Orduan jakin egingo duzula ondo, baina horratzean eta ondoan eta alboan eta momentu hori eukiko dozun pertsonak, azkenian pertsonak osatzen dugu momentua, ez izan dudarik horrek ikaragarrizko lana egiten segituko dutela. Nik baiezkoa ematearen arrazoietako bat justu hori izan da, ez? Aurretik ere, elkarren berri bagenuen, Topalabean elkarrekin egon gara, hainbat orkezpenetan egon gara, herri-zerriare Helenarekin askotan egokitzu zait, eta hor ikusten duzu ekosistema, ekosistema atsegin bat, ekosistema iriki bat, ekosistema ilusionatu bat, gustua ematen du horrelako giro batean lan egiteak, ez da, orduan, eta gainera, ez da, kanpotik gatozela barruan egon gara, eta orduan, hori guztia zaututa, ilusioa horrek sortzen du, ez, baina erantzukizuna ere baizakia da, azkenean, hor ere ardura batzuk baituzula, ezin diazula iskin egin, eta, aurrekoek horren ondo egin dutenean, esatzen ea tolosiarrak ere asmatzen duen. Egin duzu zerbait. Eibar tarronpare gutxienez. Euskaraldia aipatu duzu Kike, eta izan duen garrantzia ere nolabait hainbat gauza esan dituzu. Uste duzu beraz orduan Euskaraldia bai izan dela eraldaketa ekarri diola euskalgintzari. Zer aportatu dio, zer ekarri dio? Euskaraldia
izan da prozesu luze baten azkenengo begia, ez da? Bueno, azkenengo gero ere jarraipena izango duena, baina Euskaldia ez da horrelako batean sortu, ez da? Euskaltzaleen topagunean hor lan handia denbora eginda dago aurretik, eta ez bakarrik lehenengo barruan, mugimenduaren barruan, baina gero jakina gainerako euskalgintzako eragileekin, erakundeekin, hor ere gero egindan lana eta sortudan lana eta sortudan giroa horren ondorio izan da Euskaraldia. Segurazko Euskaraldia behar bada orain dela, esango dizut, igual 10 urte ezin zen egin. Bueno, beste egoera batean gendelako. Orduan, egoera aldaketa horri nik uste dut danok egin diogula mesede, bai erakundeek, bai gizarte eragileek, bai euskaltzaleen mugimenduak berak. Eta bakoitzak ipini du beretik egon da, nik uste 2017an izan da horrelako eten bat eta bilakaera gehiago, baina egon da giro aldaketa bat, konfiantzan oinarritakoa etorri ginen. Ezagutu ditugu luboakien garaiak, ezagutu ditugu bestea xarmatzearen garai horrek, lurrinak ezakize, baina oraingo nik uste dut egoera da zubiena, da zubiak egin, sareak egin, sarea bilbatu eta elkarlan horren bitartez Euskal Herria euskaldun du. Hortaz, eragile eta erakunden arteko elkarlana ere benetakoa izan da, ez? Benetakoa, esaten dugunean elkarlana, esaten dugunean zubigintza, egiten ditugunean argazkiak horren inguruan, ez gara bakarrik titular batez ari, ez gara bakarrik argazki batez ari. Horrek gero, barruan, benetako gauzatzea dauka, eta dauka benetako gauzatzea eskuz-eskulanean gabizelako. Konfiantza oso, nik uste hori erabat garrantzitsua dela, nik fidatzen nahizuk egiten duzunaz, eta zu fidatzen zara nik egiten dudanaz. Norberak bere esparrua gordez bestea sartu gabe edo elkarlanean arituz, orduan, horrek ekarri izan duen jauzea ikaragarria da. Eta horren ondorioa da Euskaraldia. Eta zer gertatu da? Elkarlan horren ondorioz sortu dugula ariketa soziala, 200.000 lagunek baino gehiago eman duten izena Euskal Herri osoan, lehenengo aldiz. Zelako aktibazioa, Itzela, ikaragarria izan da. Nik uste gainera ez genuela inork espero horren besterainokoa izango zen. Hori da, bai, espero genuen zerbait handia egiten geniar duela, baina ikaragarria izan da. Eta gainera, ez da horretan bukatu. Izan zen, 2018ko Euskaraldia, eta orain etorreko da 2020ko Euskaraldia. Are gehiago, entitate gehiagorekin, herri batzorde gehiagorekin, eta helburua gutxienez jende kopuru berberak parte har dezala, baina ja beste esparru batean entitatekin, da gero azalduko dugun bezala. Orduan, hori posible egitea, orain 2020an, 1986an, oraindik gure tokiko elkartea nun kokatu, eta gure herrian txoko batean geunden momentu batean, lehen esan dudan, ez da esateko, jazta, ez nebitzetan gaude, baina bada aurrera pauso. Urratxe oso handia. Bai, eta egin kontu, gatozen historiatik, uste ondala gaina refleksio bat, erakunde askotan, euskalgintzako eragile askoren gan ere bai, eta azkenengo, zango nuke, 5-6 urtetan, refleksio asko ontziela eta gehien zuenak ere ondorio paretsuetara edo antzekoetara iritsi ziala ez, eta horrek posibilitatu dela Euskaraldia bezalako egitasmo bat ez. Eta gero, hor konfluentzi bat gertatu da, astroen konfluentziak ere gertatu dira. Helenak zezaten zuen giro hori. Bai, eta giro bat, bai, eta... Ez da zirkustantzia bakar bategatik izan da. Eta egin kontu, ez aurreko korrikan, baizik eta aurrekoak ere, Santiago Zubian egin zen erakunden eta euskalgintzako eragileen arteko kilometro bateratua, ura izan zen, segurazki elkarlanaren lehen argazki soziala, nola baita esateko. Aizian egosten batean eta bestean horrek ekarri du posibilitatea, eta gero niretzat nik ez nuen alakorik espero ez hainbeste jendek parte hartu guzunik, ez Euskal Herri osoko erakunden elkarlana horren sakona izango zenik, Euskaraldiak ere Euskal Herri osoa visualizatu du. Hor zeuden, iparraldeko erakundetako ordezkariak, autonomia erkidego ordezkariak, Nafarroakoak, eragile sozial guztiak batera, Euskal Herri osokoak, argazki horiek ez ziren posible orain dela 10 urte, arrazoi askorengatik.
Eta ja posible dira, ez? Guain daukagu hori, urrengo erronka nagusia izango dela, iritsi garen puntu horretatik arantz. Eta arantz esan nahi du, sakonago, indartsuago eta zabalago. Hori da lortu beharko. Hori 2020ko Euskaraldian. Hori da. Ze apurtxo bat gehiago, zehazterik bai, erronkak, 2020ko erronkak zeintzuk izango diren? Bueno, entitateetara guaz, eta entitate esaten dugunean oso esparru zabala. Entitatea, esplikatu lehenengo zer dan. Bai, entitatea esaten denean zer da, azken batean entitatea da edozein talde egituratu. Izan liteke enpresa handi bat, izan liteke ikastetxe bat, izan liteke txaranga bat, izan liteke yoga talde bat. Edozein talde egituratu bihurtzen da entitate. Entitate horretan personak daude. Jarduerak daude. Eta orduan bilatzen dana da, euskeraz egin dezaketen guneak, ariguneak identifikatzea. Horrela laburra esan da. Horrek inplikatzen du, entitate horiek barne hausnarketa bat garatu beharko dutela, esateko guk ere pauso bat aurrera eman nahi dugu, eta hau bizi eta belarri preste errolak personek eta norbanako aukeratu genituen bezala, entitate horretako gune batek, edo entitate osoak erabaki beharko du, esate, bueno, daukagu hemen gunerik nun euskaraz egin genezaken, gune hori osatzen duten guztiek gutxienez euskaraz ulertzen dutelako. Edo, besteak kanpoko harremanetan ere, euskaraz egin dezaketen personak ditugulako. Baina hori ja urrats batzuentzat, errexea izango da, baina kontu, ari garela, Baionatik, Ablietazeraino eta Muskizetik Santagraziraino. Eta horri, errealitateak dira oso anitzak, oso entitate txikiak, ikeragarri handiak, guztioetara iristeko, guztioetara ahalden, gehienetara iristeko borondatea daukagu ez, baina horrek ere eskatzen du gizarte eragileen, kasu honetan euskaltzaleen mugimenduaren eta instituzioen arteko funtzio banaketa ere ondo zehaztea. Ze ja ez gara bakarrik norbanako ez ari gara, era guztietako entitatez, eta horren implikazioa ere handiagoa izango da. Bai batzuena eta bai bezena horrek esan nahi du, pauso bat aurrera, pauso bat sakonago eta pauso bat indartsuago emango dugula, eta hori lortzen baldin badugu, aurrekoan lortu genuenaren antzeko tamainara iristea, entitaten mailara ere lehen saiakera honetan, nik uste zabaltzen dela bide oso indartsua eta oso berria euskalgintzarentzat. Eta horrek energia kolektibo ikeragarri handia sor dezakela. Horrek ekarriko du espazio berriak irabaztea, ez da? Eta gero bigarren gauza bat, eta da, batez ere, belarri prest figura arigune horietan zabaltzen bada, ekarriko du, euskaraz egin nahi dugunok, gero eta espazio gehiago eukitzea, euskaraz egin alizateko. Horrek, belarri presten figura horrek, ulertzeko gaitasun horrek, bermatzen dit niri, bizi moduan edo euskaraz hitz egin nahi dudan, hiztun moduan edo zein tokitan euskaraz jarduteko gai naizela. Orduan, izan nire jabekideen komunitateko bileran, edo izan Iberdrolako dorrean gestio bat egiten Bilbon, edo Ablitazko udaletxean topatzen badutan belarri prest bat euskaraz ulertzeko gai dana, horrek bermatuko du nik euskaraz egin alitzatea eta nik askatasun hori eukitzea. Orduan, nik uste hori ikaragarria da, horrek espazio guztiak entitateen euskaraldiaren bitartez irabazi egingo ditugu. Eta horrek gaina nik uste aktibatzen dula jende bat behar bada orain arte uzkurtuta eduki duguna. Bada jende asko euskara ikasten denbora pasatekoa, urteak pasatekoa. Batzuk ala nahi eta beste batzuk lantokian eskatu dietelako, beste batzuk eskolan ikasi dutelako. Zenbat jende daukago euskaraz hitz egiteko gai dena, edo ulertzeko gai dena, eta egunean zer euskara erabiltzen ez duena, lotsatzen delako, beharrik sentitzen ez duelako, ingurukoen artean ere ez duelako aparteko girorik ikusten. Jende guzti hori aktibatu ezkio, bai norbanako giza eta bai entitaten barruan, saltoa helenak esatezuen bezala, izan liteke ikeragarri handia. Eta urrengo euskaraldian horren oinarri zabal bat jartzen bali badugu, horren ikuset sakonketarako aukera ikeragarriak sor ditzakela, ez? Eta hori da, ilusioa eta helburua. 2008koa eta gero ikusiko dugu.
oraindik badago egiteko, bueno, joango gara ikusten. Joango gara ikusten, hori da, topaguneak dena den, azkenengo akaso lanlerro edo garrantzitsuena Euskaraldiarena izan da, baina bueno, izan ditu eta baditu beste batzuk ere bai, ez da? Bere jardueraren zati garrantzitsu bat, izango nuke betidanik izan direla kulturarena eta aisialdiarena, eta bueno, azken urteetan antolatutako proposamenetako asko gazteei zuzendutakoak izan dira. Zergatik, ikusten dituzue, nola ikusten dituzue belaunaldi gazteak? Nola ikusten ditugu belaunaldi gazteak, gu gazteak ez gareak. Oraindik bai. Belaunaldi gazteak edozein orokortasunetan sartzea pixka bat arriskutsua da, ez baita gauza bera, ez dakit 13 urteko gazte bat edo 20 urteko gazte bat edo herri diferenteetan sortutakoa. Orduan, bueno, nik uste dut gaztek oroar gehienak momentu honetan hezkuntzan euskara jaso dute. Orduan, momentu honetan ia 100% behintzat ulertzeko gai da. Ez dut esango hitz egiteko, baina uste dut badauzkatzula hori bai, autonomia erkidegoan eta Nafarroko iparraldean ia ezagutzaren universalizazioan gaude. 25 urtetik bera, eta gero egia Nafarroa, zonalde mistua esaten zaion urtean eta horrere, gazten artean ezagutza nahiko altua da, iparraldean, horrenik hor kopuratzkia askotzkia. Baina badi joaz ere kopuruak hobetzen. Orduan, daukagu adin horietan egia da potentzialidadea ikaragarria dela. Orain jende horri eskaini bertzaiona da komunitate bat. Gasteizko ez dakiz zein auzotan euskaraz ikasi duen ume bat, gazte bat ulertzeko gai dana eta hitz egiteko neurri batean baita ere, gero ez baldin badauka nun erabili hizkuntza hori, alperrik gaude, hainbeste baliabide erabiltzen, gero alperrik xautzeko. Orduan nik uste dut gure komunitatearen zereginetako bat hori dala, jende horri eskaintzea komunitate bat, eskaintzea aukera batzuk. Orduan, eskaintzen badizkiogu, eurak gero topatu beharko dute bidea. Guk ere gaztei, adineko jendeak ezin dugu gaztei, orain hemendik sartu behar duzu, eurak ere egin behar dute bide bidea. Baina nik uste dut gizarte mugimendu bezala eta gero erakundeek baita ere egin behar dugu ahalegin bat horrei bideak, aukerak, espazioak eskaintzeko euren erabili duten esfuertzo hori, egin duten esfuertzo hori ikus dezaten badala baliagarria ez. Eta gero gazteez hitz egiten dugu, baina momentu honetan Euskal Herri osoan oroar populazioak gehiago jotzen du goitik, betik baino, egun hauetan gainera izpide da jaiotza krisia, eta momentu honetan Euskal Herrian oroar jendea nagusia da, oso bizi itxaropen luzea dauka, eta daukagu jende heldu asko gizartean eragin handia daukana, modu askotan, izan pentsionista, izan beste movimentu batzutan aktivista dana, hoiei ere nik uste dut aukerak eskaini eta eman egin behar zaie gure komunitatean aktibatzeko eta hoiek ere aktivista izan daitezen euskararen munduan. Uste dut jende heldu horri ere bide asko emateko moduan badagoela euskaltzaleen mugimendua. Eta gero, gaztei buruz hitz egiten danean, justu biak, kontatuko izuet anekdota bat, Galtzaundiko azkenengo zuzendaritzan gertatu zitzaigunak. Galtzaundiko zuzendaritza orain dela gutxi, berritu zen, eta egia gazte asko sartu da, emakume gazte asko sartu da, gaina Tolosalde mailako egitura egin dugu, eta orduan, kezketako bat ere, bada nola iritsi belaunaldi gaztetara kontutan izenik, eta hori ere hala da, topagunea eta euskaltzaren mugimendu heldu badala. Urte batzuk badaramatza, eta ez da mugimendu sortu berria. Eta nik uste hor, badukagula, barne reflexio bat ere, gazte mugimendu horri nola lekua egin, nola bere ahotsak ere entzun, protagonismoa eman eta barrez. Baina askotan entzun izan dugu, nola lortu gaztek euskara zein da esaten, eta justu azkeneko zuzendaritzan gure kudeak eta plana errebisatzen ari ginela, parteide guztiok, gure ekarpenak eta egin genituen,
Eta bazion esaldi bat, eta egin zuen ari esan nion, ez tegizu zenbat postena izen, hau irakurri izanaz, egin zuen ekarpena izan zen, nola lortu helduek euskeraz gehiago egitea. Eta esan nion, mira, ez tinat sekula irakurri esaldi hau helduak hitzarekin, beti izan da gaztiak. Zorionak, horrek esan edu ja, ikuspegi aldaketa bat badatorrela, eta ikuspegi aldaketa horrek esan edu, barkatu, zuek zarete euskaraz egiten, ez duzuenok edo gutxio egiten duzuenok, hasi ejemplu hona ematen, eta gero, eman guri aukerak. Eta nik uste gure belaunaldiak, bi erantzukizun handi dituela. Euskaldunak, ala erdaldunak izan. Bata da, alik eta euskara egin egitea, eta bigarrena, baldintzak sortzea, askoz ere euskaldunagoa den, belaunaldi berri horrek euskaraz egin ahal izan dezan, entitatetan, kalean, eta bar, eta bar. Eta hori, entitatei begira, nik uste badagoela hor, mezu oso indartsu bat, euskeraz egiteko gai ez direnei begira, izan erdaldun edo gutxienez ulertzen dutenak izan. Eta naizta zuek egiteko gai ez izan, aukerak sortu behar dituzu, eta hori bada zuen erantzukizuna, datorren belaunaldi gazte honek euskeraz egin ahal izan dezan. Eta gero, konpondu, entidadeak eta enpresek, eta bueno, funtzionatu ahal izan dezaten. Inertzia horiek puskatzean nik uste badaukagula hor aukera handiak eta hor zer esan handia. Bai, oso itxaropentsu nago gazte munduari begira. Egia da, eta batzuetan bereek ere esaten dute, bueno, guri etorri zaigu badakigu zer egin genezake. Nik uste hor daukagula, zer egin genezake galdera horri erantzuna ematen asmatu behar dugula. Bueno, galdera horretxekin, amaituko dugu gaurkoa, denbora gainera etorri zaigu. Honezkero, Elena, akaso ja elkarrizketa izteko gomendiorik, lehendakari berriarentzat, aholkutxoren bat. Kike, dize aholku emango diot, disfrutatzeko, ondo pasatzeko, eta seguro lan ikaragarria egingo duela. Eta, bueno, ez du biharrik izango, baina badakiela nunagoen. Eta nik esan diazaiok edan bakarra da Elenari, saiatuko naizela berak emandako ejemplu hona jarri zen. Eta ea, bueno, orain arte lortutakoari, beste bultzaratxo bat ematen digun. Ziur baiet. Oso ondo, mila esker, bioi, eskerrik asko, eta sorte hon, bide berrian, Kike. Eskerrik asko, berrian. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.